Bueno, egunon, etortzeagatio, danoi. Olaberrian tiro zelai ilegala. Gaur hemen elkartu gara, udal oposizioko taldearekin batea. Olaberriko udalak tiro zelaiaren inguruan hartutako jokaera publikoki salatzeko. Tiro zelaian burutzen ari den jarduerak ez du jarduera baimenik. Eta modu ilegal eta klandestinoan ari da oraingoz eta aurreko udalean OEO taldearen Olaberriakin eta Olaberritarrak onespenarekin. Onespenarekin onartzeaz gain, udal honek lagundu, kudeatu eta finantziatu ere egiten du tiro zelaia. Ondo baino hobeto jakin arren, ingurunean eragiten duen ziurtasun eza, eragiten ari den ingurugiroko inpaktua. Berun eta platerren bidez, eta baita kontaminazio akustikoarekin ere. Behin eta berriz, eskatu du bere legeztapena. Naiz eta legedia aztertu toki horretan, legeztatzea oso zaila ikusten dugun jardueraren ezaugarriak eta ingurua ikusita. Udal hau luzapena ematen ari da eta modu horretan herriari onorarik apenas ekartzen dion jarduera onartzen du. Berak aitortu arren ilegaltasuna. Hainbesteko oraino inpaktua du legez kanpoko egoera hau bultzatzeko ezen herrian barrena buzonatu duen idatzi bat. Errealitatea desitxuratuz eta jarduera hau legeztatzearen alde ari den olaberritar batzuen aurka arituz herritarrak nahastu nahian. Hori dela eta egoera honen berri zabaldu nahi dugu. Geure egitekoarekin bat egin dezaketenei gure berri emateko eta herri honetan gertatzen denaz jakitun izan daitezen. Eskerrik asko.